Arreta egokia emateko ulertu behar ditugu adimen gaitasun handiko ikasleak. Gaur ikusiko duguna izango da Ibrahim. Azkarra eta perfekzionista da. Etorri berria Argeliatik eta oso ondo abesten du. Baina autoexigentzia maila altua duenez, bikaina ateratzen ez bazaio, arriskoa dago bertan bera usteko. Eta horretaz arduratuta dago musika irakaslea. Matematikan ere arazoak ditu. Emaitza guztiak ondo eukitzen ditu, baina irakaslearen ustez, pausoz pauso, azaltzen ez duenez eta zuzenean emaitza jartzen duenez, ezin du maila goreneko balorazioa eman. Eta horrek frustrazio izugarria sortzen dio Ibrahimari. Zer egin, horren aurrean matematika oso gustukoa eduki arren, ikasketak ez hartzea, matematikak ez ikastea, erabaki du azken momentuan. Hori oso arriskutsua da. Hau gertatzen da, hazkunde mentalitatea garatu ez duelako. Eta pentsatzen duelako zailtasunak baldin baditu, berehala erraztasun osoz lehenengoan lortzen ez badu, ez duela gaitasuna ondo egiteko. Eta danok kontziente izan behar gara praktikatzea gauza bat hobekuntzeak hartzen duela. Eta behin eta berriz saiatuta emaitzak hobetu egiten direla. Eta landu behar dugu benetan importantea da hazkunde mentalitatea garatzea berarengan eta perfekzionismo negatiboaren atzaparretatik alde egitea.